Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Errepidei begira, 8 autobidean Basaurin Malmasin tunelak itxita jarraituko du Kantabriaranzko noranzkoan urriaren 19 arte, gaueko 10-etatik goizeko 6 arte. Eta Bizkaia 32-15 errepidean berriz, Busturia eta Muruet artean errei alternatiboen mosketek urriaren 31 arte jarraituko dute, goizeko 8 eta arratsaldeko 6 bitartean. Bukatzeko, N634 errepidean Zornotzan eten iraunkorra egingo da eta noranzko bakoitzeko errei bakarra utziko da gaurtik urriaren 25 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eu atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Gaur bete da urtebetez, zenbait milizia palestinarrek Israelen kontra ezusteko eraso bat egin zutela. 1200 lagun hil zituzten eta 200 pertsonatik gora gatibu hartu. Eta beste da Israelek Gazaren aurkako azken oldarraldia abian jarri zuela. Israelen dozenaka ekitaldi antolatu dituzte iazko urriaren 7 hildakoak eta bahitutakoak komentzeko. Batzuek Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroen aurka mobilizatzeko ere probestu dute urteurrena. 100 lagun elkartu diraren etxeko atarian, Jerusalemen, oraindik Gazan gatibu dauden 101 pertsonak aske uzteko su eten bat adostu dezala exigitzeko. Israelek Palestinaren aurkako sarraski gordina hasi zuen urteurrenean, Gernika Palestina herri ekimenak bilera bat egin du, baita agerraldi bat ere, dozenak eragileren eta norbanakoren babesa jaso du. Eta deialdi bat egiteko probestu dute. Urriaren 21ean Euskal Herriko herri guztietan protestak antolatzeko eskatu dute, Palestinari elkartasuna adierazteko iaz Donostian egin zuten lehen mobilizazio nazionalaren urteurrenarekin bat eginez. Mugaz gaindiko proiektuetan are urrunago joateko nahikeria dute Etxegaraik eta Pradalesek. Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria Ipar Euskal Herrian izan da gaur urriak 7. Goizeko 10 aldera heldu da Euskal Hirigune elkargoko egoitzara Baionara. Atarian, Jarrene Etxegarai presidenteak lehen harrera egin dio. Momentu honetan, gertatu da bisitak utzi duen lehen adekdota. Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak frantsesez hitz batzuk egin ostean, espainolera jo du bere kezkabaitzen zein hizkuntzatan hitz egingo zuten. Etxegaraik honako erantzun dio, euskaraz. Joan den astean iritsi zen albistea, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ontzat jo zuen Euskotreneko hautaprobetarako ezarritako euskara eskakizuna. Gaur Euskalgintzaren Kontseiluak epai horren inguruko balorazioa egin du ohar batean. Positiboa iruditu zaie epaitegiaren ebazpena. Atzo ospatu zen Azpeitian Gipuzkoako ikastolen jai handia. Eguzkilorea ikur hartuta, osto eta izpiz zabaldu zen gero, kale jiran herri osoan barrena. Birritx, porrotx eta marimototx pailazoak omendu zituzten eta haien atzetik joan ziren herritarrak aurtengo abestia osatu duten eskapaile elektrotxarangako kidekin, trikitilarekin eta buru handiekin batera. Ikasberri ikastolaren komunitateak argitu zuen ikastolen aldeko aldarria eta Elgoibarko ikastolari eman zion lekukoa datorren urtean jai antolatzeko. Gabon deizuela guztioi, Maria Txibite Nafarroako presidentearekin bildu eta jabetera Baionara heldu da Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari berria. Bertan, Jarrene Etxegarai Euskal Hirigune elkargoko presidentearekin elkartu da bi erakundeen arteko elkarlana aipatzeko. Elkarlan hori izpide izanik 2019an sinatutako memoranduma berritzeko konpromisoa azaldu dute, zeina datorren abendurako prest egotea espero duten.
de vous recevoir. Elkarlana izan dugu izpide eta elkarlan horren adibide den 2019an sinatutako memoranduna berritzeko konpromisoa hartu dugu. Gure helburua da abenduan lan hau bukatuta izatea. Besteak beste, erronka hauetan elkarlana indartu eta sakontzeko konpromiso hartu dugu. Transizio ekosoziala, laborantza eta elikadura jasangarria, mugikortasuna, lurralde eta ekonomia garapena, euskara eta kultura, migrazioa eta azkenik ardatz atlantikoari bultzada. Europa bide gurutze batean dago. Datozen hamarkadetako erronkei erantzuna emango dieten erabakiak hartu behar ditugu gaur. Horregaitik, euskal interesak defendatzen jarraituko dugu. Madrilen, Parisen eta baita Bruselan ere. Iparraldea eta hegoaldea bat eginez. EH Bilduko Hego Euskal Herriko alkateak Iruñean elkartu ziren pasaden larunbatean hasi berri den urte politikoko erronkak eta lanildoak zehazteko asmoz. Bilkuraren ostean, koalizio abertzaleko koordinatzaile orokorra den Arnaldo Otegik agerraldia egin zuen eta bertan politika neoliberalak alde batera uzteko behar azpimarratu nahi izan zuen. EH Bilduk lan bilera egin du bere alkatekin Iruñean urte politikoko erronkak eta lanildoak zehaztu eta adosteko. Hego Euskal Herriko dozenaka elkarte elkartu dira, Euskal Herriko indar municipalista handiena dela erakusteko. Haien artean Joseba Siron Iruñeko alkatea eta Onintze Oleaga udal politikako arduraduna. Arnaldo Otegi koalizio sobiranistako koordinatzaile nagusia mintzatu da politika neoliberalen aurka eginez. Gure ustez, argi dago neoliberalismoak eta kapitalismoak eraman gaituela planeta batetara askoz ere inseguruagoa, askoz ere injustuagoa, askoz ere beldurgarriagoa, inongo diren eta estrukturala diren eskubidei erantzunez dien politikak izan dira, ez dute zer konpondu, ez etxebizitza, ez hezkuntza maila, ez zaintza, eta beraz, gure ustez ezin daiteke etorkizuna ulertu politika neoliberalak ez badira aldatzen. Hego Euskal Herriko alkatei ohartarazi die EH Bilduk indarrean dituen udalei egokitzen zaiela eskubide nazionalen alde egitea. Ardatz nazionalari dagokionez, Euskal Herrian, bere historian, oso garrantzitsua izan du da udalek egin dioten ekarpena gure askatasun nazionalei. Gure municipalismoaren historia errepasatzen baldin badugu, hemen Nafarroan hortik hasiko gera, 31ko Lizarrako estatutoa udalek egin zuten. Transizio garaian Bergaran alkate muimendua osatu zen reintegrazio foral osoa eskatuz. Berriz ere, transizio garaietan Euskal Herriaren eta aberrigintzaren eta aberri askatasunaren aldeko apustua egiten. Otegiren arabera, EH Bilduk gidatzen dituen udaletan, herritarrak erdigunean jarrita ari dira. Etxebizitza, hezkuntza eta osasuna bezalako gaiak erdigunean jarri behar direla goraipatu du. Horregatik, Otegik azpimarratu du Euskadiko eta Nafarroko aurrekontuen eztabaidak inflexio puntua izan behar duela, baliabideen inbertsioan prestakuntzaren lehentasunak mahai gainean jartzeko. Gero eta jende gehiago apoiatzen duen eta babesten duen proiektu honetan, 3 hitz dauzkagula jendeari esateko. Ardura, konpromisoa, eta irrifarre handi bat. Gaur hasi da Espainiako Auzitegi Nazionalean Jorgi Garitagoitia eta Joanes Larretxearen aurkako epaiketa. Auzitegiak 2008an Opus Deik zuzentzen duen Nafarroako Unibertsitatean eztanda eginiko bombagatik epaituko ditu bietakideak. Garitagoitia eta Larretxea Frantziar estatuan atxilotu zituzten 2008 eta 2009 bitartean, baina Frantziako justiziak Espainiar estatuan ekintza ezberdinengatik epaituak izateko baimena luzatu zuen 2014 eta 2019an urrenez urren.
Europako Batasuneko estatuetan epaitu eta zigortu dituztenen zigorrak Espainiako auzitegiek aintzat hartzeko lege reforma bozkatuko dute bihar Espainiako Senatuan. Kongresuaren onespena jaso zuen irailaren 18an. 2014ko uztaileko legearen erreforma da hain zuzen aztertzen ari direna. Europako Batasuneko araudira egokitzeko aurrekari penalei buruzko informazioa, estatuen artean trukatzea eta Europako Batasunean egon diren ebazpen judizialak aintzat hartzea jasotzen du erreformak. Arrabotsa eragindu Frantzian betetako espetxe urteak aintzat hartzeko bidea irekiko dielako euskal presoei besteak beste. Kongresuan onartu zen gehiengo osoz. Bihar Senatuko tramitea igaro beharko du eta berriz ere Kongresura itzuliko da erreforma behin betiko onespenerako. Osakidetzaren aldeko errituna lantzeko bigarren bilera egingo dute Eusko Jaurlaritzak, alderdi politiko nagusiek, sindikatuek eta osasun arloko hainbat eragilek. 4 fase aurreikusi dituzte eta lehenengoa, hau da, diagnostikoarena amaitutzat ematea du helburu osasun sailak. Baikor azaldu da gaur Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak akordioa erdietsiko dutela uste baitu. Haren hitzetan, diagnostikoaren akordioa lortzeko oinarri zabal eta sendoa dago. Cambios que genera nuestra sociedad. Estamos, es verdad, también en mejor. Gasteizko Legebiltzarrak baztertu egin zuen pasaden ostegunean Bildu albiste faltsuen fenomenoa aztertzeko batzorde berezi bat bultzatzeko proposamena. EAJ, PSE, PP eta Voxen ezezkoa jaso zuen proiektuak baita taldeen arteko ikamika sortu ere. Alderdien arteko ikamizkaren ostean Eusko Legebiltzarrak albiste faltsuen inguruko batzordea sortzea baztertu du. Euskal Herria Bilduk aurkeztu du proposamena. Kultureko polarizazioa sustatzen duten aktoreak eta pertsonak ez zaizkigu arrotzak. Euskal Herrian hemen ere ez zaizkigu arrotzak, eta gai hau garrantzitsua da, premiazkoa eta lehentasunezkoa uste gu dela, dimentsionatu behar dela benetan gai honek daukan arazoa eta horrekiko gu daukagun ardura, eta horrexegatik ekargu proposamen hau beste asmoria gabe. EH Bilduren ekimena ez da aurrera atera, ez baitu nahikoa babes izan. Koalizio Abertzaleak eta Sumarrek soilik bozkatu dute alde. Kontrara, EAJ, PSE, PP eta Vox alderdiek ezezko eman dute. Era berean, Eusko Legebiltzarrak ez ditu PPek eta Sumarrek aurkeztutako osoko zuzenketak onartu, bai ordea EAJak eta PSEek aurkeztutakoak. Aipaturiko azken bi taldeek albiste faltsuen inguruko kezka adierazi dute, eta datu objektiboetan eta egiazko informazioan oinarritutako eztabaida politikoaren aldeko konpromisoa dutela jakinarazi. Kasu honetan, talde politikoen arteko eztabaida itsusia izan dela eta eskuetatik joan zaiela onartu du Joseba Díez Antxustegi, EAJaren taldeko bozeramaileak, eta informazio faltsuen atzean nor dagoen argitzeko elkarri egindako kargu hartzeetan zentratu da. Ostean, EH Bilduren txanda izan da. Proposamena aurkeztu eta EAJaren bozeramailearen hitzartzea deituratu du EH Bilduk eta adierazi du prozesu oso konplexuak direla. Izan ere, Gogora Institutuko izendapenen harira desinformazioarik eta tristea egitea aurpegiratu dio EAJko Joseba Díez Antxustegi legebiltzarkideak EH Bilduri. Aurrez aurrekoa ez da soilik talde abertzaleen artekoa izan. Eka Enrikok PSE lokatzaren makina martxan jartzea egotzi dio PPri. PP eta Vox desinformazioaren parte direla gaineratu du. Ana Morales, PPko legebiltzarkideak EH Bilduren aurka egin du eta ezkerreko blokeari men egin dion kazetaritza soilik interesatzen zaiola aurpegiratu dio. Eta azkenik, Jon Hernandezek Sumar albiste faltsuen aurka egiteko neurri zehatzak defendatu ditu. Kanboko Marieneko lurren auzian Euskal Herriko laborarien batasunak lurzaindiak, kostiasareak eta nahi dugun herria Kanboko oposizioko hautetsi taldeak joan den urriaren 2ko atxiloketak salatu dituzte. Apirilaren 10ko Kanboko kontseilu bilkuraren ondotik, Christian Debiz auzapezak eta haren ausant Jan Noel Magisek salaketa jarri ondoren etorri diren atxiloaldiek ez dituzte ahulduko eta isilaraziko Marieneko lurren aldekoak adierazi dutenez. Kanboko eta Euskal Hirigune Elkargoko hautetsiak deituko dituzte tenoretun duten bertako hirigintza plangintza aldatzera, lur horiek laborantzarako tresna geldi daitezen.
Milaka herritar elkartu ziren pasaden larunbat honetan Bilbon eta Iruñean, Israel Gazan egiten dabilen genozidioa gaitzesteko asmoz. Ekimenak Palestinarekin elkartasuna taldeak antolatu zituen eta estatu sionista eta berau babesten duten gainerako estatuen aldeko boikota ere plazaratu nahi izan zuten. Resistentziari berriz ere erabateko elkartasuna adieraztea, urtebetez, baina 70 urtez Israelgo estatu genozidari eta kriminalari borroka egiten ari dena, eta bigarrena da ezinbestekoa dela Israel eta bere konplizeei aurre egitea, ezin delako estatu sionista normalizatu. Emakume baten etxegabetzea atzeratzea lortu zuen pasaden ostiralean Artikaberrin Nafarroan. Goizeko 9:00etarako zegoen aurreikusita berau eta ordu erdi lehenago 8:30 elkarretaratzea deitu zuen etxebizitza sindikatu sozialistak. Oraingoz astebete atzeratu diote etxegabetzea emakumeari. Etxebizitza sindikatu sozialistak elkarretaratzea deitu du gaur goizean Artikaberrin Iruñerrian Iberkajak emakume bat etxegabetu nahi duelako. Naiz eta azkenean emakumeari etxegabetzea aste bat luzatuko dioten, etxebizitza sindikatuko kideek babesa adierazi diote etxegabetzea ekiditearren. Emakume honek ia 20 urte daramatza etxe honetan, hipoteka bat dauka, etxebizitza erosi zuen 2005 urtean eta Iberkaja bankuak eman zion kreditu hau. Hain zuzen ere, zabor hipoteka dituriko horiek goraldian zeuden garai horretan. Duela zenbait urte, bere egoera ekonomiko kaskarra hipoteka kuotaren igoera batekin elkartu zen, eta orduan hasi ziren ordaintzeko zailtasunak, ez ordaintzeak, eta ondoriozko prozedura judiziala. Sindikatuko kideak goizeko 7:00 Artikaberri auzoko Maiatzeko plazako Amak kalearen 3. zenbakian egon dira etxegabetuari babesa adierazteko. Atzo arratsaldean epaitegietako funtzionario batek emakume honen abokatua ditu zuen jakinarazteko ziurrenik egun batzuk atzeratuko zela prozedura hau paper batzuk aurkezteko. Hau da, oraindik ez dugu ziurtasun bat, moratoria aplikatuko dioten, ez, baina badirudi atzeratu daitekela. Edo nola ere ez dugu erresoluziorik, ez dugu erabateko ziurtasuna eta erabaki dugu deialdia mantentzea. 9:00etan dago deitua epaitegietatik etxegabetzea. Hau da, sarraiagilea, idazkaria eta ordu horretan etortzekoak dira teorian, orduan hemen egongo gara, etxegabetzea gertatzen ez dela ziurtatzeko, ez? Halaber, sindikatuko kideek etxegabetzen arazoa salatu dute 2 erantzule seinalatuz. Hori guztia da etxebizitzaren negozioaren ondorio, ez? Hau da, guk 2 erantzule seinalatu izan ditugu, egin ditugun azken hilabetetan, baina baita etxegabetze hau salatu dugunean. Batetik, etxebizitzaren negozioari probetxu ateratzen diotenak, hau da, poltsikoak betetze dituztenak etxebizitza justuz ez, edo bestera batera esateko jendearen pobretzearen kontura negozioa egiten duten horiek, kasu honetan Iberkaja bezalako banku bat, azken urtean irabazi errekorrak lortu dituena, jendeak kale gorrian utzi zaldi berean, horiek guztia dira erantzuleak ez, alde batetik, eta ez bakarrik Iberkaja bezalako bankuak, baizik eta etxe jabe txiki handi eta negozioa egiten duten horiek guztiak. Eta bestetik, etxebizitzaren negozio hau bera sustatzen duten politikariak, ez? Haien promesak eta nolabaiteko estalki batzutan aurrerakoiak gora bera, ikusten dugu denek koinziditzen dutela errezeta berdinean. Eta hau da, etxebizitzaren arazoaren zenbait ondorio arintzen saiatzen dira, baina beti etxebizitzaren negozioa mantenduz eta sustatuz. Beraz, etxebizitza sindikatutik etxegabetze guztiak salatu dituzte eta Artikaberriko emakume etxegabetuaren azken berrien zain gelditu dira.
Bizilagunen komunitateek etxe turistiko gehiago jartzea debekatzeko gaitasuna izango dute Hego Euskal Herrian Espainiako Auzitegi Gorenak ebatzi duenez. Espainiako jabetza horizontalaren legeko 17 artikuluari jarraituta hartu du erabakia, orain arte provintzia auzitegi bakoitzak nahieran interpretatzen baitzuen araua. Zehazki gehiengoak esaten zuen komunitateko jabe guztiek egon behar zutela ados etxe turistiko gehiago jartzea debekatzeko orduan. Ordea, Gorenak gaur hartutako erabakiak bestela interpretatu du araua. Norbaitek etxe turistiko bat jarri nahiko balu, baina komunitateko jabeen 3/5 horren kontra agertuko balira, bertan behera geratuko litzateke proiektua. Modu horretan, bizilagunen komunitateen esku geldituko da erabakimena eta gisa horretako alokairu ereduak erregulatzeko gaitasun handiagoa izango dute. Sinadura bilketa abiatu dute jaraldea osoan osasun sistema publiko eta duina aldarrikatzeko. Hala jakinarazi dute gaur goizean Urduñako kontsultategiaren aurrean eginiko agerraldian. Aiaraldeko hainbat herritako bizilagunak bildu dira bertan, Osakidetzan dagoen arazoa eskualde osoan pairatzen dela azpimarratuz. Gaur ekin dio Osakidetza COVID eta griparen aurkako txertaketa kanpainari. Aurtengo plangintzan berritasun bat nabarmendu du Eusko Jaurlaritzako osasun sailak. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 2 eta 5 urte bitarteko haurrak sudurretik inokulatuko dituzte griparen aurka. Urteko edo gehiagokoak, gaixotasun kroniko dituztenak, haurdun dauden emakumeak, profesional sanitarioak, zaintzaileak eta egoitzetan bizi direnak, talde hauek arrisku gehiago daukate gaixotasun larria edatzeko eta horregatik haiekin hasiko gera, lehenbailehen haiek babesteko. Osasun arloko ituna adosteko bigarren bilera egingo dute Eusko Jaurlaritzak eta mai horretara deituak izan diren eragile politiko, sindikal eta sozialak bigarren bilera horren helburu bat izango du. Osakidetzaren diagnostiko bat erdiestea denek adostua. Horretarako Jaurlaritzak duela hilabete bere diagnostikoa helarazi zien eragileei eta haiek ekarpena egin dizkiote. Horietako bat lau sindikatua da eta gaur argitara atera ditu bere ekarpenak. Funtsean, privatizazioaren aurka egiteko lehen arretaren kalitatea bermatzeko eta hezkuntza eskubideak babesteko egiturazko neurrien beharra nabarmendu du sindikatuak. 7 eta 17 urte arteko espetxe zigor askatu dute erizain batentzat Santurtzeko osasun zentroan haurren txertaketa simulatu izanagatik. 2021ko otsaila eta 2022ko iraila bitarte 404 adingabe txertatu zituen ustez, baina ondoren ekintza benetan gauzatu ez zuela konturatu ziren. Adingabeen txertaketa simulatu zuen erizainarentzat 7 urte eta erdiko espetxe zigorra eskatu dute fiskaltzak, Osakidetzak eta Bizkaiko erizainen elkargoak. Akusazio partikularrak bere aldetik 17 urtekoa. Santurtziko osasun zentro batean 404 adingaberen txertaketa simulatu zuen erizainak 2021ko otsailetik 2022ko irailera arte
eta orain dokumentuak faltsutzea eta funtsak bidegabe erabiltzea leporatzen diote. Barakaldoko instrukzioko epaitegiak amaitutzat eman du instrukzioa eta epaiaren arabera xiringetako orratzak sartzen zizkien aurrei horien edukia inokulatu gabe. Gero umeen kartilla eta historia medikoetan txertatuta zeudela idazten zuen. Pasaden maiatzean prozesu judizialeko familiek Eusko Jaurlaritzako osasun sailari eskatu zioten erizainelanera itzultzea galaraztea, bajan egon omen delako 2022tik. Atzo ospatu zen Azpeitian aurtengo kilometroen edizioa. Izpiz-izpi lelopean ospatu zen Gipuzkoako ikastolen jaia ikasberri ikastolak antolatu zuena. Birritx Porrotx eta Marimototxi omenaldia egin zieten besteak beste eta datorren urteari begira Elgoibarko ikastolari basa zioten lekukoa. Eguzkiloreak babesten du etxea, eguzkiloreak babesten du baserria. Baina etxian bakarrik gelditzen den eguzkilorea, mendian ez dagoena, naturan ez dagoena, lehortu egiten da. Eta hoxe bera gerta daiteke euskerarekin baldin eta guk ez badegu babesten eta etxetik ateratzen. Gipuzkoako begiradarekin esaten dizuedana da, eguzkilorea bezala etxean egoteaz aparte, mendian, gure ingurunean, eduki eta erabili behar dugula. Atera etxetik, atera lanetik eta kalean erabili dezagun euskera, hortaz eskerrik asko zuei, ikasberriri zorionak eta euskera izan dezagula danok ahoan. Euskalgintza alorrean, Euskalgintza Kontseiluak positiboki baloratu du epaitegiek atzera bota izana UGTek Euskotreneko langileen euskara maila jaisteko jarritako errekurtsoa. Euskalgintza Kontseiluak positiboki baloratu du epaitegiek atzera bota izana UGTek Euskotreneko langileen euskara maila jaisteko jarritako errekurtsoa. Epaiak lan hitzarmenean jasota dauden hizkuntza eskakizunak babesten ditu. Kontseiluak azpimarratu du lan hitzarmen batek hizkuntza eskubideen berme handiagoa eskaintzen duela. Hala, Euskotreneko langileek eta erabiltzaileek zerbitzua euskaraz jasotzeko eskubidea bermatzen baita. UGT sindikatuak Euskotreneko lanpostuen egonkortze prozesuan euskarazko B2 maila eskatzea baliorik gabe utzi nahi zuen, baina justizia auzitegiak euskara maila hori eskatzea onetsi du. Euskalgintzaren Kontseiluak gaineratu du, azkenaldian hizkuntza eskubideen eta lan eskubideen artean dabilen dikotomia faltsua argitzen laguntzen duela epai honek. Lan hitzarmenak hizkuntza eskubideen berme gisa funtzionatzen duelako. Kontseiluak adierazi duenez, UGT 2015ko lan hitzarmena inpugnatzen saiatu da. Hala ere, epaia irtenbide gisa baloratu du Euskalgintzaren Kontseiluak eta nabarmendu du hizkuntza politiketan saltoa emateko urrats ausartakiak direla. Horrez gain, larrialdi linguistikoan murgilduta gaudela eta oinarri berri bat garatzea beharrezkoa dela ohartarazi dute. Pasaden astean, Espainiako Gizarte Segurantza Ministeritzak Elma Saiz Nafarra buru duenak gaixotasun baimen malguak ezartzeko proposamena eman zuen aditzera. Proiektuak polemika sortu du Euskal eta Espainiar gizarteetan. Hego Euskal Herriko sindikatuek euren gaitzespena erakutsi dute eta Espainiako gobernuaren barnean ere kontrako iritziak sortu ditu. Elma Saiz de Espainiako gobernuko ministroak proposatutako baja malguak kritikatu dute Euskal Herrian LAB sindikatuak eta EH Bilduk. Mertxe Aizpuru EH Bilduren kongresuko bozeramaileak Elma Saizen proposamena astakeria dela esan du. Aizpuruak bere koalizioaren ezezko biribila eman dio aukera horri. Es una barbaridad, supondría un retroceso de derechos y cuando se está de baja, estás enfermo, es el médico quien te da la baja y no puedes trabajar. Saizek dio bere proposamenak ez duela gizarte segurantzari dirua aurreztea bilatzen aldi baterako ezintasuna egindako gastu handiagatik, baizik eta eskubideak zabaltze eta justizia sozialean aurrera egita bilatzen duela. Azaldu duenez baja medikoan dauden langileak lanera pixkanaka borondatez itzuli ahal izatea bilatzen da kasu jakin batzuetan, eta beti ere medikoaren ikuskapenarekin. Eztabaidak luzerako emango du oraintxe bertan jarri baita mahai gainean, kolektibo eta enpresa askori entzun ondoren.
Urtebete pasada da Israelek Gazako genozidio hasi zuenetik. 2023ko urriaren 7an Hamasek Israel hegoaldeko hainbat kibuzetan eta Nova Festivalean erasoa gauzatu zituen 1200 pertsonara hil eta 200 gora baitu zituelarik. Estatu sionistaren erantzuna etengabeko bombardaketa eta sarraskia izan da, eta azken urtean 52.000 palestinarera hil ditu Gazako zerrendan bertako gobernuak plazaratutako datuen arabera. Haien artean, ia 17.000 haurrak dira. Palestinarren aurkako genozidioa gauzatu ez ezik, azken hilabetetan, azken asteetan bereziki, ekialde hurbileko beste hainbat herrialde erasotzen ere hasi da Israel. Libanon bonbardaketak eta lurreko inbasioa martxan ditu, Siriare erasotu du, eta Iranen aurkako hainbat oldarraldi ere gauzatu ditu tentsioa areagotuz. Euskal Herrira bueltan, pasaden ostiralean aurkeztu zuten Etxarri Aranatzen Zama Doinuz arindu jaialdiaren 10. eta azken edizioa. Euskal preso eta iheslarien etxeratzearen aldeko ekimena datorren urtarrilaren 24 eta 26 bitartean ospatuko da. 10. edizioarekin esanen dio agur Zama Doinuz arindu elkartasun jaialdiak 2025ko urtarrilaren 24an eta 26an. Auzolanean antolaturiko Euskal preso eta iheslarien etxeratzearen aldeko ekimen honen 10. edizioan jartzen dute amaiera antolatzaileek. Etxarri Aranatzeko sarerritarrak antolatzen duen elkartasun jaialdi honetan izen handiko musikariek eta hain ezagunak ez zirenak hartu dute parte, beti ere preso eta iheslarien senideen zama arintzeko helburua izanik. Antolatzaileek azaldu dutenez, herrian zuten egoera dramatiko bati erantzuna emateko sortu zen Zama Doinuz arindu jaialdia 2016an. Etxarri Aranatz azken 57 urtetan soilik 15 hilabete segonda preso edo iheslaririk gabe. Lantaldearen esanetan, haien eguneroko bizitzan zama hori sumatu izan dute. 10. edizioan jarri dute proiektuaren helmuga, naiz eta zehaztu duten helburuetara ez diren iritsi. Orain arte, 70 artistatik gora igo dira Etxarri Aranazko holtzara. Datorren edizioan 2 egunetan banatu dute. Urtarrilaren 24an, ostiralarekin gaztetxean ariko dira Unidad Alavesa, Eskabidean eta Malandro DJa. Urtarrilaren 26an, igandearekin, Etxarriko eskolan berriz, Juantxo Arakama, Brigade Loko, Bulego, El Drogas, Eñautelorrieta,
Gatibu, Ola Jaiziarte, Nogen, Porrotx, Gorka Urbizu, Zea Maiz eta Zetak izanen dira. Aurretik aipatutako Xapatero eta Leku Ona tabernetan eta 3 ubebikoitza etzarriaranas.eus webgunean eskuratu ahal izanen dira horretarako sarrerak. Albistegiaren amaierara iritsi gara, badakizu informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian, hala ere, badakizue jarraian, hainbat elkarrezketa interesgarri ditugu, gaurkoan kultur arloari lotuta. Lehenengoa, dantzaldia, jaialdia eta bigarrena euskal kulturaren behatokiko datuena. Emakumeek musika gintzan duten presentziaz galde egin genion behatokiko teknikariari. Adi, bi elkarrezketei. Mende Laurden ospatuko ditu aurten dantzaldia Bilboko nazioarteko dantza jaialdiak. Irailaren 24an hasi eta abenduaren 5 bitarte jai egitarau oparo antolatu dute. Dantzaldia hitz egiteko gurean dugu Marian Etxebarria, dantzaldeko kidea. Ongi etorri, Marian? Hola, kaixo. Kaixo zuri ere, esan bezala, 25 urte egingo ditu aurten dantzaldiak, edizio berrira begira gogotsu zaudete? Hombre, pues claro, hau urtero behin gertatzen da, azken 3 hilabetean, eta, bueno, beti sordiretasun hori eta gogoekin gaude, eta, bueno, aurten gainera berezia da, eta 5 pasata gero, bueno, bueno, ospatzeko apur bat da. Ospatzekoa bada Mende Laurdena, konta iguzu, nolako ibilbidea izan du jaialdi honek? Bueno, hori jaio zen orain dela 25 urte, bueno, la fundizion betidanik edo egin du dantza garaikidea programatu egin du, ezta? Baina bere aretoan, la fundizionen eta la fundizion aretoa da, hori areto txiki bat. Jende gutxirako eta, bueno, ere badauka, ez dakit, definizio bat edo jendea ezagutzen du hori, areto txiki bat moduan. Eta gertatu zen, orain dela 25 urte, dantza garaikide oso gutxitan zegoen beste aretoetan. Eta izan genuen suertea, hitz egin genuela instituzioekin, eta, bueno, martxan jarri genuela horrelako jaialdi bat, eta izan zen kriston erronka, hori, ez dakit, ez zen oso ezaguna, ez arte hori, ez zegoen publikorik, ez zegoen mugimendurik. Baina, pentsatu genuen, posiblea zela, eta asmoa zen, beste aretoetara joan, bai tamaino aldetik, bai zaugarra desberdinak dituztelako, osea, joaten bazara la fundizionera, ikusiko dituzu lan mota batzuk. Baina joaten bazara Azkuna zentrora beste motakoak ikusiko dituzu eta guen genera desberdina izango da. Orduan, erronka hori planteatu genuen eta naiz eta oso beldurtuta egon garai hartan, gauza pasatu inda eta, bete egin ditugu 25 urte eta egia zan, nik esango nuke, esan dezakegula arrakastetxo izan dela proiektua. Arrakastatxua izan da proiektua, 25 urtez aurrera zoaztelako, ez da? Azken batean gainera, ez du zer ikusirik dantza garaikideak duela 25 urte zuen egoerak, orain duen egoerarekin. Gaur egun nahiko zabaldua den modalidadea dela esan genezake. Hombre, claro. Hasi da programatzen. Lanako itzen gara, ez duzunen ezagutzen zerbait, agian ez da ere publiko moduan ez era usartzen joaten gauza horrelako bat joan ikustera. Eta, programatu ahala, jendea badoa ezagutzen, badoa usartzen probatzen, eta azkenean, oraindik gelditzen da publiko asko ez duela ezagutzen. Hori argi eta garbi dago. Ez da horrelako, ez dakit, arteera bat oso, famatuena esango genuke. Baina nik esango nuke lortu dela publiko bat izatea, fideltasunarekin joaten dela, adibidez dantzalditara, badakizu elkartuko zarela, ez agian ez guztietan, ikuskizun guztietan, baina badakizu
askotan elkartuko zara, pues jendea, denborarekin joan zarela ezagutzen jendearekin, ezta? Eta, bueno, alde horretatik publiko badago. Eta nik esango nuke ere aldatu dela, pues programatzen bada, ere badaude sortzaile gehiago sortzen dira. Osea, mugimendu gehiago sortzen da maila guztietan. Eta, bueno, hori da ona denontzat, ezta? Eta, bueno, pues handitzen du nola den komunidade hau, ezta? Ba, nik esango nuke momentu honetan horrela gaude. Komunidade handi batean. Komunidade handi batean, geroz eta zabalagoa eta handiagoa dena. Beraz, esan genezake gainera, jaialdi honek oraindik modalidade hau ezagutzen ez duen herritar horri ere modalidade hau zabaltzeko aukera duela, ez? Hau da, jaialdi honen bitartez, edozein herritarrek ere ezagutu dezakela dantza garaikidea. Bai, nik esango nuke, niretzat dantzaldiak duen ezaugarri hoberena dela, ailegatzen dela areto desberdinetara. Areto horiek neurri batean edo badaukate publiko desberdin bat. Osea, jendea ez da hurbiltzen, mundu guztia ez da hurbiltzen la fundizionera, baina mundu guztia ez da hurbiltzen Guggenheimera, baina, bueno, jende desberdina hurbiltzen da leku bakoitzara, ez da? Neurri batean, klaro. Eta orduan, bueno, pues, gauza desberdinak programatzen ditugunez, pues, hip-hop izan daitezke flamenko, izan daiteke dantza, pues, agian garaikidea konbentzionalago edo konzeptualagoa. Orduan, era askotako ikuskizunak aurkezten direnez, pues, jendea desberdina aukeratu daiteke, osea, aukeratu dezake leku desberdinak, ikuskizuna desberdinak, eta, bueno, proba egin dezake. Eta nik esango nuke, pues, hori da dantzaldiaren gauza arrakastatsuena, ez da? Bai, ikuskizun ezberdinak dituela jaialdiak eta horrela herritarrek ere aukera dutela ezberdintasun hortan batera edo bestera joateko edo denak ikusteko edo, bueno, aukera badagoela azkenean. Bueno, eta edizio hontara begira ze helburu izango du 25. edizioak? Konta eguzu? Bueno, helburu, nik esango nuke helburu betidanik mantendu dela. Zentzu horretan nik esango nuke ez dugula aldatu. Gure asmoa da, aurkeztea edo izatea plataforma bat publikoa hurbiltzeko gauza berriak ikustera, gauza berriak ikustera etortzea, artistak izatea aukera ere lan desberdinak eta berriak ikusteko, dinot gero ikuskizuna eta gero badaukagu topagune bat, ezta? Hor ere kontaktu hori egotea, eta azken finean, artistak harremanetan jartzen direnean, gero hortik ataratzen dira proiektu berriak. Eta guk pentsatzen dugu hori ere oso importantea dela. Eta, bueno, hori da basikoki gure helburua. Eta, bueno, ere, aurkeztea, momentu bakoitzean, agian pilpilean dagoen ikuskizunak edo artistak importantenak, ezta? Adibidez, orain, atzo egin zen inaugurazioa, jaialdiaren inaugurazioa, eta, Melania Olcina, iaz izandako Premio Nacional de Danza, egon zen atzo dantzatzen Arte Derretako museoan, eta, bueno, hori da gure helburua. Hor, apur bat, egotea beti mantentzea hori bizitasun hori, dantzaren garaikidearen bizitasun hori. Eta, bueno, guk ulertzen dugu dantzaldia, jaialdia aukera ona dela horrelakorik egiteko. Hala da bai, esan bezala, gitarauan barneratu zara, Marian, atzo iraiako 24 egin zenuten jaialdiaren inaugurazioa Bilboko Arte Ederren Museoan, Espainia mailan dantza sari nazionala duen obra bat ikusteko aukera izan zenuten, esan berri duguzun bezala, la declaración
deklamazion, barkatu, muda, dantzalana, hau da, deklamazio mutua. Bai, oso lan polita, oso lan intimista, baina, klaro, esaten dizudana, dantza bakoitza badauka bere marko berezia, eta zentzu horretan, han Melania lan egiten zuela ere trombo jotzaile batekin, eta lantzatu zuten Sergio Prietoren hori instalazio baten aurrean, eta orduan oso kombinazio edarra izan zen, eta nik esango nuke han egon ginen guztiak disfrutatu egin genuela. Eta, hori da, asmoa, ondo pasatzea, eta, ondo pasatzea, esango nuke nik. Eta ondo pasatzeko bidaia hontan, zer gehiago antolatu duzu, konta eguzu, nor izango da holtza gainean? Orain dinot, egitaragoa oso desberdina da, eta, aipatzea, agian, izango dugu Rocío Molina, egingo duela estrenaldi bat, egingo duela Barakaldo Antzokian, eta, beste lanak, begiratu, nik esango nuke jakiteko oso ondo zer ikustiko den, agian beren nadala web horria etara joan, han dagoelako informazioa zehaztuta dagoen informazioa, ezta? Eta zentzu horretan nik ez du kontatu nahi gauzan dirik, klaro, guztoz desberdinak ditugu. Baina bai aipatu nahi dudana dela, aurten beste kolaborazio berri bat topatu dugula, eta lan egingo dugula Instituto Italianorekin batera, eta horren bidez etorriko direla 3 talde italiarra. Beraiek talde horiek ez direla egon estatuan, osoan, orduan, izango dela berri handia Euskadien ikusiko dena. Urtero, esan bezala, elkarlanak egiten dituzue, beste hainbat artistekin, eta oraingoan nazioarteko artistak ere izango dituzue, esan bezala, Institutu Italiarreko artistak. Horiek dira esaterako edizio hontan nabarmenduko zenituzten ikuskizunetako batzuk. Zuzeneko dantza saio ez gain, film dokumental bat eta tailerra ere antolatu duzue oraingoan, ezta? Konta eguzu? Bai, ikuskizunako aparte, jaialdiak beti baditu bertsioi batzuk edo ekintza batzuk. Eta kasu honetan, kontatu dudan aialen, edo aipatu dudan aialen, artistekin edo elkarrizketak egongo direla ikuskizunak ikusita gero. Baina ere, antolatzen dugu eta aurtengo aurkeztuko dena izango da dokumental bat. Zinema da, eta zuzendu izan zuen Paloma Zapatak, eta dokumental honetan kontatzen diguna da La Singla bailaoraren historia. La Singla da bailaora horra bat, eta imaginazazu zelako lan gogorrei bete ber izan zuen, izateko bailaora ezagun bat, ezta? Eta nik esango nuke gainera filma bera oso interesgarria dela, oso ondo eginda. Orduan, ni gomendatzen dut, jendea hurbiltzea ere La Fundizionera han ikusteko dokumental hau, gainera sarrera doainik dela, eta nik esango nuke sorpresa hartuko dutela, nik esango nuke oso historia interesgarria dela. Eta beste alde batetik, Jose Maldonado adibidez flamenko egiten duena, eta kasu honetan egiten duela lan bat, bera oso lehengo egunean Daniel Abrek kontatu zuen, Jose Maldonadok egiten duela oso dantza fina, oso lan elegante, esan zuen berak. Eta berak nazten du dantza flamenkoa eta margoketaren nazketa egiten du. Ezin du kontatu gehiago, guen genera urbildu bere izango zarete ikusteko. Baina, Jose Maldonado bere urbilduko da, bai profesionalak, bai, zeo zer flamenkori buruz dakiten zerbait, eta emango du masterclass bat, hurrengo egunean, bere ikuskizuna ikusita gero, masterclass bat emango du.
Eta beste ekintza bat egingo dena da, izango da, bueno, baia jaialdia amaitzeko abenduaren bai 3, 4 eta 5, Eneko Lorente, EUPV-ko irakasle izandakoa, pues berak lan egiten jarraitzen du ikerketarekin, eta bereri gustatzen zaiona da mundu urbano eta dantza. Orduan, nasketa horretan, kontaktatzen du Sharon Freeman koreografoarekin, eta egiten dute, ez dakin zelan aipatu, egia zen kostatzen zait azaltzea, edo topatzea hitz konkretua, baina da lan inklusio bat neurri batean. Hau da, hitz egiten ari dira ikuskizun faltaren ez daki zelan bizitzen den, zelan bizi daiteken, eta zelan begiratu edo ikustitzako egunak, zelan ikusten dugun mundua, edo zelan ikus dezakegu edo interpretatu mundua begiratu edo ikusi gabe. Bueno, esango nuke oso tailer interesgarria izango dela, zabalik dago mundu guztia edo nahi duena apuntatu alizateko, eta, bueno, hori da, borobiltzeko dantzaldiak egin nahi duen lana. Bai, Maria, zure gomendioa kontuan hartuko ditugu, azkenik zer esango zenioke herritarrei? Bueno, nik esango nuke oso jaialdi interesgarria dela, badituela gauza asko erakusteko, eta nahi izango duena, mesedez sartzeko gure web horrian, dantzaldia.org, eta han izango duela informazio guztia zabalik, eta hori, bai, detaile guztiarekin, eta, bueno, sarrerak topatzeko edo moduan, kasu batzutan ordaintzekoak dira eta beste batzutan doainik dira, baina hori izango dutela informazio guztia hurbildu ahal izateko. Webunean duzu gitara guztia, bada dantzaldiaren 25. edizioaren nondik norakoa jasota, agurtuko gara, mila esker Marian Etxebarria. Dale, mila esker zuei, bai, ondo izan. Nolakoa da emakumeen presentzia Euskal Herriko musikarloan? Nolako eragina du patriarkatuak eremu honetan? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan dagoen egoerari erreparatuz behintzat, gizonak dira nagusi musika arloan. Horixe diote datuek. Musikagintzan Euskal Autonomia Erkidegoan dugun genero arrakalaren zertzeladak aurkezteko gurean dugu Aitor Perez Salterain, kulturaren Euskal Behatokiko teknikaria. Ongi etorri, Aitor. Eskerrik asko. Eskerrek asko zuri ere, esan bezala, patriarkatua munduaren luze zabalean da nagusi eta Euskal Autonomia Erkidegoa ez da salbuespen bat. Musika eremuan ere halaxe da, ezta? Bai, datuek diote, hori, gizonezkoen eta emakumezkoen artean arrakala handia dagoela musika lorrean. 2022an Euskal Autonomia Erkidegoko musika sorkuntzetan eta ekitaldietan emakumeek eta gizonek izandako presentzia eta parte hartzearen azterketa plazaratu zenuten kulturaren Euskal Behatokitik duela urtebete pasatxo. Azaldu guzu, zertan datza txosten honek eta zer daien zehazki aztertu duzuena? Guk orain dela 2 urte erabaki genuen Kulturklike agendatik ateratzen diren datuak aztertzea, eta 2 lerro hartu genituen alde batetik kultura arloan zegoen programazioa aztertzea sektore guztietan, eta gero bestalde urtero generoarekin zerikusia duen azterketa bat egitea sektoreka. Orduan hasi ginen, 22an hasi ginen lerro hauekin, eta hasi ginen musika sektorearekin. Eta urtero genero egiten diozuen azterketa horretan, aurkeztu zenuten 2022an, aipatu berri dudan azterketa hau. Datuak aztertu aurretik, aurkeztu diguzu pixka eta azaldu diguzu zer egin da, azterlanetan erabilioi duzuen metodologia. Nola jasotza dituzu datuak? Bale, Kulturklik agendan orokorren daude 20.000 ekitaldi baino gehiago. Musika alorrekoak dira 5.000 inguru.
Orduan, guztiak banean ezin genituen aztertu eta erabaki genuen hartzea lagin adierazgarri bat, 486 ekitaldi aztertzen zituena. Eta horiek banan aztertuta, nortzuk zeuden kontzertuetan zein dagoen taldeen atzetik eta, txosten honetako datuak atera genituen, aztertuta ere prezioak, nun ziren kontzertuak, eta gauza bera musika sormenarekin. Alor, nahiko txo dagoela aztertzeko esan genezake beraz musika arloan behintzat. Datu eta murgilduko gara orain, bi laginetan egin duzu azterketa, alde batetik kontzertuen azterketa egin duzu eta bestetik diskoen azterketa. Kontzertuei dagokionez, zein da aurrean dugun egoera? Bueno, egoera, aldea handia dago, azkenean plazan agertzen diren musikarien artean, 18% besterik ez da emakumena eta gizonezkoena 81%. Gero hori, taldetatik 10-6 dira gizonezkoenak bakarrik eta 10 bakarrik dira emakumena. Eta hor gelditzen diren talde mistoetan ere bakarrik dira 30% talde misto horietan agertzen diren emakumeak. Gero ere gertatzen da kontzertuetan tiketak merkeagoak direla emakumeen kasuan, gizonezkoenak nean baino, eta gero badaude beste alde batzuk, baina adierazgarrienak horrek dira. Gero ere badago nun egiten diren kontzertuak argi dago beti direla gizonezkoak nagusi, baina taberna, gaztetxe eta areto pribatuetan oraindik ere maskulinizatuagoa dago egoera. Horixe diote datuek, ez da? Bai, kontzertu esparru motari dagokionez, formazio motari dagokionez, esan genezake, patriarkatuak ere gaur egun, 21. mendean eragina duela, kontzertuetan, euskara ere nesken taldeetan nagusi dela aipatu duzue txostenean, eta esandakoa, prezioak nabarmen aldatzen dira emakumeen kontzertuetan edo gizonen kontzertuetan, formazioak esan bezala gizonek osaturiko taldeak dira nagusi, eta emakumeak direnean, orduan, taldeak baino, norbanakoak diren interpreteak izaten dira, hau da, taldeak beharrean bakarka aritzen dira gehiago, ez da? Bai. Bakarkatasun hori kontuan izan da, adibidez izaro batek badauka talde bat atzetik, baina bakarkotzat hartu dugu. Azterketa egiterakoan beraz, agian Ines Osinaga ikusten dugu irudietan, ikusi berri dugu, bere kasuan ere antzerakoa izango da, ez? Interprete bezala diozuenean, nahiz eta musika banda bat izan atzean, bere bakartzat hartu duzuela, datuak aztertzerakoan. Bai, izenaren arabera edo agerikoa beti da zein den bakarlaria edo ez. Kontzertuei dagokionez nabaria da arrakala hau, eta diskoen azterketa ere egin duzue, diskoen azterketan egoera ere antzekoa da, ezta? Bai, egiten diren diskoen artean 3-4 gizonezkoek egiten dute, eta talde horien barruan daudenen artean ere bakarrik 10% emakumeak dira. Esan bezala, lau diskotik 3 gizonezkoek bakarrik osatutako formazioak dira, eta emakume soilik osatutako formazioek soilik 10-etik 0,6 baino ez dute argitaratzen, esan genezake, beraz, diskoak aurkezterako momentuan zailtasun handiagoak dituztela agian emakumeek gizonek, baina zailtasunak edo egoera hori dela, ez? Datuen arabera, gizonek disko gehiago aurkezten dituztela emakumeek baino. Hori da. Bai. Eta gero ere hori, diskoak printzipioz ere garestiagoak direla gizonezkoenak, baino.
Bai, prezioa ere diskoei dagokionez, nabarmen aldatzen dela. Ikerketa honen datuak ikusita, zein ondorio atera dituzue? Ondorioak argi dago arrakala handia dagoela. Gure helburua da datuak plazaraztea eta begiratzea urteetan zehar alderik dagoen. Behatokiaren helburua da ezagutza sortzea jendeak erabili dezan behar den bezala. Esan genezake orduan, datu hauen txostenak egin eta gero baliagarri izaten dela etorkizuneko beste hainbat arlotan, ezta? Zein izaten da ondoren txosten hauen helburua? Esan dakoa, ezagutza sortzea eta nik ulertzen dut ezagutza sortzen duzunean da norbaitek erabiliko duelako oraingoan gertatu den moduan. Datuen berra egon denean, hemen izan ditugu eskura. Oso ongi, Aitor, argi dago lan handia dagoela oraindik egiteko musika eszena aldatu nahi baldin bada. Euskal Autonomia Erkidegoko datuak aurkeztuta, agurtzea besterik ez zaigu falta. Esker mila Aitor Perez Salterain, kulturaren euskal behatokiko teknikaria. Eskerrik asko zuei ere.